Moderatzailea nolabait hizkuntzan egindan aleginagatik gero eta hiztun hobeagoak iristen nahi zaizkigula ezagutzaren aldetik, baina gero horiek boteredun lekuetan egotearekin batera, askotan hizkuntz portaerak ez datozela egotearekin batera, ezta? Nolabait ezagutza ziurtatuta egon arren, gero erabat gaztelaniaz funtzionatu duen eremuan hiztun horiek ez dutela aldaketa sustatzen berez. Eta hortarako artikulatu behar dirala, tresna ezberdinak. Zuek beste partaideok lau hizkuntza aholkularitzetako kideak zerate, eta zuetako bakoitzak garatu du nolabait arlo hau lantzeko tresna ezberdin bat. Esate baterako emunek telpak garatu ditu, artesek aritu.eu, postekoa eluiarrek, Eusliderrak izeneko aldaketarako beste tresna bate aizek. Azaldu pixka bat zuetako bakoitzak zer dan tresna hori eta ze ekarpen egiten ditun zuek garatzen dezuen hizkuntzkodeak eta arlo hortan. Gure kasuan telpari buruz edarituko naiz. Kontua da, telpak antolatu dira hiztun tipologia konkretu batuei begira. Nolabait kontzientzia baduten, eta lehen ikarrik aipatu dauden artikulatze horretan kokatuta, kontzientzia baduten, euskara erabiltzeko kontzientzia hori, nahi hori baduten jendeari bideratutako tailer batzu dira. Azken finean, ikuspegi psikologikoa lantzen dugu, norbanako horretan, abia puntua izan da, nik neure eremu propioan, neure eremu propio hori eta neuk egiten dudana kontrola dezaket. Ez hain besteak egiten dutena. Eta nik egiten dudan horrek eragina aukiko du izan dezake inguruko engan. Ikuspegi horretatik, bilatzen duguna da pertsona batek pentsatzen duen hortik abiatuta, nahi duen hortik abiatuta, egiten denera egitera pasatzea. Orduan, koherentzia bat pentsatzetik egiterako salto horretan eta egitea, ezta? Eta kontzientzia duen horiekin gertatzen dena da, nolabaiteko kontzientzia badute, baina nola egin momentu honetan ez da erresa, ezta? Nola egite horretan baliabideak eskaintzea da tailerraren helburuetako bat. Helburu nagusiena da, nik euskara erabiltzea, eta lehen hemen aipatu dugu, igual autoestimakin, gozamenetik, eta hori sendotuta, nik euskara erabiltzea gune ezberdinetan, hortarako mekanismoak eukitzea, eta gaina ondo sentitzea, eroso sentitzea, gozatzea horretan, ezta? Orduan, bide horretara bideratutako tailerra da, eta, abia puntua da norberaren jokabidea ulertzea. Zergatik nik hainbat egoeratan, euskara erabil dezakedan hainbat egoeratan ez dut erabiltzen erabili nahi izan da. Hori ulertu beharra daukagu, eta hori ulertzeko pixka bat errepaso bat egin beharra dago, eta azterketa bat egitean norberaren portaera horretan ze aldagai psikologikoak eragina duten, eta abar. Hori behin ulertuta, eta orain egin behar dut. Eta orduan egite hori be progresiboa izan behar du. Eta progresibitate horretan, nolabait ereduak, erreferenteak beharko ditu, eta aldi berean bera ere erreferente bihurtzeko modu bat egin, ezta? Eta hor, baliabideak sortu beharko dira. Eta aipatzen dut sortu, ez? Azkenean, sortuta badaude, sortuta esperientziak dian heinean. Besteen esperientziak, besteak lortutako nolabaiteko emandako urratsak aurrera pausuak aprobetxatzea norberaren izaerara egokitzeko. Nire esperientzia tailer hauen eman ondoren enpresa munduan kokatuta, batetik da, tailerra ematen denean, ez dakinik gauza berririk jasotzen duten. Baina bai jendeak kokatzen duela bere burua. Niri hau gertatzen zain, hau da, eta hau izan da bilakaera. Eta egitea badaukat, bai? Orduan asko eskertzen duen tailer bada, eta orduan hor asko aipatzen dute gaina, inflexio puntu bat izan da nire ulertzeko modu horretan. Horrek behar bada erakusten dago, horren behar bate badagoela, bai? Euskaldunok badaukagula behar bat, nolabait ulertzeko egiten duguna, zergatik egiten dugun, eta hori aldatzeko baliabideak badauzkagula, eta gai garela hori egiteko gaina, bai?
hori ez, alibio antzeko bat, edo nik somatu izan dut bintzat, tailerra jaso izan dutenen jendiengan. Erabileran eragina dauka, bai? Eta aipatu dut, norbanakoaren portaera hori lantzen saiatzen gaiela, eta hor eragina dauka, baina aldi berean, elkar eraginean beste solaskideekin sartzen da momentuan, eragina zabaldu egiten da, biderkatu egiten da, taldera pasatzen gara, bai? Hor aukerak ematen dituen metodo badala, osagarria da, eta hori aipatu nahi nuke, ez da bere horretan, beste planoekin kontra dagoen ezer, edo beste metodologia batzuk aplikatzearekin, edo hizkuntza politika bat sartzearekin, edo ez dakizerekin kontra dagoena, eta osagarria da, eta ikuspegi horretatik, nik uste dut, Ikerrek aipatzen zuen, kontzientzia dun euskaldunak artikulatzeko modu bat ere izan daitekeela, ez da? Bai, eta hau, azken baten, maila handi batean gertatzen zaigu hiztunok oro har ez dugulako izan errealitate soziolinguistikoa ulertzeko gakuak. Gure egunerokoan, eta hainbat gora bera sortzen dira lehen hitz egiten genuen autuetaz eta abar, baina gero horiek kudeatzeko orduan, askotan, klabe batzuk falta izan zaizkigu, eta batez ere askotan erosotasunis mugitzeko teresenak. Ez dugulako berdin jokatzen ikuspegi oso kontziente batetik abiatuta, edo zelabait, hizkuntza komunikazio iturri gisa soilik ulertzen duenarentzat eta orduenarentzat A hizkuntza edo B hizkuntza erabili berdin zaionean. Atzo guk ere bosteko prozesu saio bat bukatu nuen atzo Irungo kafe lantegian, eta horietako saio batean, guk ere lantzen ditugu elementu subjektibo guztiak eta bar, eta horietako batean partaide batek galdetu nion, ia bilerak 6 hizkuntzatan egiten zituzten, eta esan zuen gaztelania hutsez egiten zituztela. Eta ia zergatik, xeilkide diala, batek ez zule ulertzen, bat ez zala gai euskaraz hitz egiteko, hasieran esan zuen ez daki, ez da gai euskaraz hitz egiteko, orduan agian ulertzen zuen, baina horregatik orduan gaztelaniaz egiten zutela. Eta galetu nien, eta 10 izango bazinate, 10 bat, ez gaztelaniaz egingo genuke. Eta 15 izango bazinate, gaztelaniaz. Eta 200, eta hori xilik gelitu zen. Eta eskerrak, bintzat kopuruak nun kokatu barritxugun ez. Hau, bromantzeran, baina kontua da, badakigula gero, gauza badala teorizazioa eta bar, eta beste gauza bada, adibidez, enpresa batian egunerokoan, sortzen diren egoera horiek kudeatzea, eta gora berari sortu gabe, errentagarritasunari eta azkartasunari begiratuta, eta bar. Eta guzti hori, askotan ez da larrexea. Baina gauza bat badau egitea, eta da guzti horretaz, modu planifikatu batian eta orekatu batian hitz egitea eta modu lasai batian. Eta kasu horretan, bosteko prozesu horiek hori dira. Lehen, talde naturalak deitzen genien, agian telpearen desberdintasun izango litzateke, guk lan egiten dugula gune natural batean lan egiten duten pertsonekin. Eta horrek esan nahi du, enpresaetan, ikastetxetan, guraso elkarteetan, edozein esparrutan, baina bai interesatzen zaigu normalean proposatzen dieguna da, eren bat izan daitezela euskaldunak, beste eren bat arteko maila dutenak, eta beste eren bat, gutxi gora bera noski, eren portzentzaje horiek, beste 3. erena, maila oso apala dutenak eta baita erdaliztunak. Hau da, euskeraz, tutipe ulertzen ez dutenak. Eta pertsona hauekin egiten duguna da modu planifikatu batian, 6 saiotan normalean, eta pixkat, bakoitzaren enpresaren edo realitateara egokituta, metodologia parte hartzaile baten bitxartez eta hori beti ere errespetua eta elkar ulertzea bultzatuz, sortzen zaien hizkuntz errealitate guztietaz hitz egin eta saiatzea eraldaketa prozesu bat ematea norberaren aukeretan, azken batean norberaren gandik hasita taldean eragina izateko. Kasu honetan talde izango litzateke enpresa, edo esaten nuen bezala guraso talde bat izan litekena. 2 plano lantzen ditugu normalean, individuala eta kolektiboa,
Plano individualean garrantzia handia ematen diogu eta hasierako saioetan asko sakontzen dugu norbere bizipen pertsonalak. Normalean, hiztunak konpartitzen ditugulako gure gorabera linguistikoak normalean perfil linguistiko antzeko lagunekin, baina normalean batez ere, bintzat lasaitasunez. Baina ez gaude ohituta, ez dakit, erderaz ez dakin batek eta euskaldun batek, hizkuntz gatazka horiek zer nolako goraberak eragiten dizkiguten elkarri konpartitzen. Eta, foro hauek badira horretarako ere aukera bat. Eta hor, aprobetxatzen dugu biografia bakoitzaren, biografia linguistiko egiteko, kontzientzia hartzeko, eta noski besteen lekuan jartzeko eta besteen bizipenetaz ere ikasteko eta entzuteko. Azken baten hizkuntzen arteko harremanen eta dinamikan klabez kontzientzia hartzen laguntzeko. Eta plano kolektiboan, garrantzia handia ematen diogu taldeari, taldea sortzen eta eguteratzen laguntzen duelako, eta taldeko kide bakoitzaren bizipenak ulertzen. Euskal hiztunen arteko konplizitate harremanak sortzen dira, bi hizkuntza komunitateak gerturatzen laguntzen du eta elkar ulertzeko eta errespetatzeko espazioak sortzen dira. 6 saioko prozesua egiten dugula aipatu dut, eta hor, normalean, lehendabiziko saioan egiten duguna da, euskara eta norbere bizipen pertsonalak landu. Bigarrenean izaten da bizipen horiek, baina talde mailara ekarrita, hau da, aipatu dugun talde natural horrek nola eta zergatik hitz egiten duen bezala, egiten dituen autu horiek hori ezinbestekoak diran, edo beste aukera batzuk badauden beraien arteko hizkuntza harreman horiek kudeatzeko. Gero euskara lanean, kasu honetan, edo euskara bestela behar den foro horretan, hizkuntza jokabidei buruzko gogoetak, ondorioak, 5. saioan, eta beti bukatzen dugu konpromisoak hartzen. Eta konpromisoen atalari garrantzia handia ematen diogu, betik esaten diogu, guretzat nahikoa dela, saio hauek hasi, eta hasi aurretik lehen egiten ez zuten zerbait, hizkuntza aldaketaren bat egitea lortzen baldin badute. Hau da, progresibitatea hitz egin duzue, iruditzen zaigu askoz ere importanteagoa dela, ematen den urrats hori, finkoa eta zelabait behin betiko izatea, eta ez oso helburu hasieran giro positibo eta giro horretaz baliatuta oso helburu handiak eta ponposoa jartze, baina gero atetik irtendakoan gero horiek bazter baten usteko. Eta kasu horretan, saiatzen gara hori oso helburu errealistak jartzen, eta benetan betetzeko adinako urratsak izan alizateko. Eta, kasu honetan, iruditzen zait positiboa azpimarratzea, ez gabiltzala bakarrik lehen hasieran bezala, hau da, teorizazio maila batetik hitz egiten, baizik eta praktika batetik bagatozela, ez? Badaukagula praktika bat, hainbat urtetako esperientzia, eta bai esan dezakeguna, hiztunekin alor guzti hauek landuta, eragina oso positiboa dela, eta lehen aipatzen zenuten 3 planoen kontua, eta hiztuna zentratzea bai, baina besteak ahaztu gabe, hiztunarekin lan egiteak ahalbidetzen duena da, eta esaten ari bagara plano planifikatuak diela, prozesu planifikatuak diela, 3 plano horiek etengabe egon daitezke lantzen, batez ere lanean gabiltzan pertsona kolektibo horren nahia kontuan hartuta, eta baita ere ikuspegi soziolinguistiko batetik garrantzitsu ikusten ditugun beste 2 plano horiek ere ahaztu gabe. Osea, esan edotena ez daukala zergatik ahuldu beharrik plano bat lantzeak besteak ahultzea. Aritu.eu ezagutzen ez duzuenentzat webgune bat da. Eta webgunea deskribatzeko hasieran izena pentsatzen aritu eta horrelako izena pentsatzen aritu ginean, autolaguntza webgunea jarri genion izena, ez? Esan zuen ez. Favorez, izen hori ez erabili, oso desakreditatuta dago autolaguntzarena, eta hori ahaztu. Eta gaur izango da igual lehengo aldia publikoki autolaguntza hori erabiltzen dudana, ez? Gure helburua aritu.eu egiterakoan izan da, ez? Hizkuntza portaera aldatu nahi duenarentzat, agian batzutan ez du kontemplaten batek ez duela aldatu nahi, eta bere hizkuntza portaerarekin gustora egotea, aldatu nahi duenarentzat klabe batzuk ematea, ez? Azkenean lehengo hausnarketa bat, askotan
ja pentsatze hutsarekin zer egiten dugun edo pentsatzearekin bakarrik, ja aldaketa bat lortu daitekelako, ez? Zer egiten dan lortzea, zer egiten dan hausnartzea, zergaitik egiten dan eta zelan aldatu aldan, ez? Baina webgune honen klabe nagusietako bat da bakoitzak egiten duela bakarka bere bilbidea, eta bakoitza markatzen duela noraino iritsi nahi duen, ez? Batzuk pagasarrira igotzea nahikoa izango dute eta beste batzuk gorbearaino igoko dira, ez? Baina, bueno, aldaketa txikiak edo handiak, bakoitza bere ibilbidea egitearena, ez? Gero, webgune honen daukan beste kontuetako bat da mezu gogorarazle batzuk ere bidaltzen direla. Hori autolaguntza eta horrelako webgunetan eta beste webgune batzuk ere ikusi genituen autolaguntzakoak eta klabetako bat izaten da. Edo danok ere medikura joan aurretik edo dietan dagoena medikura joan aurretik ibiltzen da horrazkeneko ukituak egiten edo dentistaren eragoazenean ere hortzak gehiago garbitzen ditu. Horretik askotan ere olako saiotan da guk ikusi genuen, ez? Motivazioarekin jendea irteten dela eta gero maiztasun hori ez dela mantentzen, ez? Maiztasun horrek behar duela olako gauza gogorarazle batzuk edo mezu gogorarazle batzuk, ez? Eta horregaitik planteatu genuen bakarkako ibilbidea nahita, hor bakoitza bere ibilbide bat egin behar duelako, ez? Eta hor aurrera pauso batzuk eman behar direlako. Guk helburua jarri genuen 500 erabiltzaile, baina erabiltzaile gu bagenekien 500 ez zutela bidea bukatuko, hori inondik inora. Atzo behiratunen eta 650 iritsi gara. Eta horietatik laurdenak edo bukatuko zuten bidea, gutxi gora bera, ez? Bilbide oso esan nahi dut, hausnarketa, nolaiteko teoria barneratu, bere buruari helburua jarri, eta, helburu horiekin mantendu epe jakin batzutan. Baina hori ikusten dugu baita ere, nolabait norbanakoan zentratuta ikusten genuen tresna guretzat, oso aproposa izan zitekela, eta gero zabali jarri eta nahi duenak bere bidea egiteko. Gero sartzen danak baditu bestelako baliabideak, ez? Azkenean, zuk duzu giltza hori plantatu genuen guk, ez? Aritu.eu zuk duzu giltza, baina guk dugu giltza, baina ez dugu gaztu beharko dugu giltza maila bateraino, maila batetik aurrera beste faktore asko sartzen direlako legalak, eta beste hainbat gauza sartzen direlako, ez? Baina hori da orokorrean hola pintzela nagusitan azalduta hori da aritu.eukin guk bideratu nahi izan duguna, ez? Norberak egitea bere ibilbidea eta nahi duen punturaino eta norberak markatzea bere helburuak, bestelako monitorizazio hori gabe. Eta hori da guk aritu.eurekin planteatu duguna eta gure ustez behintzat parte handi batean lortu duguna. Zorionak, helburua genditu duzuela. Eta, aparte ere komentatu nik esatea da TELP probatu dudala eta niretzat oso esperientzia garrantzitsua izan zen eta herramienta importanteak eman dizkiala. Nei pertsonalki ekarpen handia egin zian eta lagundu hainbat erronkei aurre egiten. Ikuspegian, mailen kontuaren asunto horrekin, guk ere konpartitzen dugu ikuspegi sistemikoarena, eta iruditzen zaigu, baina pertsona baldin bada taldearen barruan da pertsona, talderik gabe ez da pertsona. Orduan, hain zuzen ere, liderrak garatzarakoan, produktu, saio horiek planteatuta daude talde baten barruan, edo nolaiteko egitura baten barruan egiteko, aldagai garrantzitsuenetako bat delako, lehen esan dudan, aipatu dudan bezala, nolait erakundearen babesa edukitzea, erakundearen babesik gabe, edo kolektiboaren babesik gabe oso zaila delako lidergoak edo autoestimak edo denarakoak garatzea. Por cierto, autoestima ez da bakarkan gauza individuala, kolektiboa ere bada. Eta kolektiboak daukan autoestiman, gaina garrantzia handia daka, beste kolektiboek nola ikusten zaituzten. Orduan, ezin da, ez dut uste gizabanakoaz bakarrikan hitzekin dezakegunik beste goza bada, gizabanakoak momentu zehaz batzutan autu personalak egiten dituela. Eusliderrak da, nolabait ditzearen, dituko genioke artefakto bat, ez? Da petardo bat. Hor egitura osagai batzuk ditu. Euskal Herriko Unibertsitateko Psikologia Fakultatekoekin berez oinarrian, beraiek garatutako metodologia bat dago, gizarte psikologia eta portaeren aldaketa sustatzeko metodologia bat da, eta gero guk gehitu diogu gure perspektiba. Orduan, beraiek ezagutzen zituzten hainbat erramienta
beste eraldaketa batzutan erabiltzen direnak, erabilizan direnak ingurumenarekiko ohitura berriak sortzeko, edo beste esparru batzutan, marketing sozialean erabiltzen direnak, eta guri bizitzan kasualidadez, jardunaldi batean egin genuen topo, elkarrekin hitz egin, da gaia atarazan, da ikusi genuen garatzeko aukera zegoela. Gure helburua da, azkenean, jendea, pertsonak hizkuntzei garrantzia ematea, hori da helburuetako bat, bigarrena da eraldaketa bat lortzea. Eraldaketa hori normalean fokalizatzen dugu jarduera berri bat sortzea, iruditzen zaigulako printzipioz, lehenagotik dituzten hainbat jarduera komplikatu konpartitzen dugu, jarduera lehenagotik finkatu dauden jarduera aldatzea saiagoa da berriak sortzea baino, orduan lehenengo saiatzen gara egoera berri bat sortzen, eta egoera hori euskaraz ematea. Eta bestalde batetik beste klabetako bat da lidergo eraldatzailearena, lortu nahi dugulako beraiek protagonistak izatea. Hasiera batean guk palanka egiten dugu, laguntza bat ematen dugu, baina prozesua gero beraiek garatzen dute. Oinarrietan, oinarrietan aipatu dezakegu esateatako marko berriak eraikitzea, iruditzen zaigu oso interesgarria dela reframina edo aurretikan dauden hainbat iritzi aldatzea, esateatako asko gustatzen zait, gaur goizean Josep Mariak erabili du, aipatu du, katalana ez dela hizkuntza txikia, argudio hori nik entzuna neukan, eta kasualidadez lortu genitun datu batzuk demostratzen dutenak euskara ere ez dela hizkuntza txiki bat, eta antzeko gauza bat egiten dugu. David Crystal entzun genion, euskara dagoela munduan hiztun gehien dituzten 110 hizkuntzen artean. Eta esate baterako beste adibide batera ekarrita, oin behobia izan dela, imaginatu zazue, 6.000 partaideko karrera batean, 38 garrana iristea, ez dut uste emaitza txarra denik, hori da euskarak daukan kokapena interneten momentu honetan. Googleen 40, Wikipedian 40 eta Googleen 44 garrena. Olako datu batzuk erabiltzen ditu esateko azkue fundazioak. Eta hori jendeari esaten zaionean, jendeak flipatu egiten du. Beti konparatzen dugulako gure burua Tatxenkorekin, eta zera konturatzen, gure atzetik txiki, askoz txikiagoak hizkuntza gehienek zarra naiz. Tatxenko, gazteren bat balin badago, garai bateko saski baloi jokalaria. Jende ez gara konturatzen hizkuntza gehienek 1.000 hiztun baino gutxiago dituzela, eta guk berriz 682.000 esaten dutenaren arabera, eta inkluso Europan ofizialak diren hizkuntza batzuk baino hiztun gehiago ditugula. Badialako 200.000 hiztunekin ofizialak direnak. Olako marko aldaketak, fokalizazioa ere aldatu egiten dugu, eta olako oinarri batzuk beti ere atsegintasunetik eta ikuspegi positiboa emanez, inork ez du bat egiten desagertzear edo galtzear dagoen, euskaldunok batzutan, belaunaldi batekok, segun futbol partidan edo pelota partidatan edo egiten dugu, galtzen nahi den horren alde, baina oroar eta berezeki belaunaldi berriek normalean kaballo ganador, esaten dena, eta orduan guk ikuspegi hori ematen saiatzen gara, eta gainera datuak badaudelako. Gure hizkuntz kolektiboak azkeneko 30 urtetan eman duen bilakaera oso interesgarria da. Gauza asko kritikatu daitezke, gauza asko betu da berri dira, baina gauza askotan aurrera oso interesgarriak eman dira. Eta hor dago Garabide Fundazioak argitaratutako liburuska hori erakusten duena, eta gaur egun atzerriko beste kolektibo batzuei erakutsi egiten zaie edo azaldu egiten zaie zein den gure ibilbidea baliagarri baldin bazaie aprobetxatu dezaten, eta hori jendeak normalean ez daki. Eta holako gauzak esplikatzen dizuenean, ostras, marko aldatu egiten da. Disonantziak aprobetxatzen ditugu, disonantziak esateaterako lehen aipatu da koherentzia esan eta egiten denaren artean, saiatzen gara hori lantzen, baina gehiago interesatzen zaigu alrebeskoa. Eta da, egiten dena eta esaten denaren arteko koherentzia. Normalean egiten duzunari gero justifikazioa topatzen diozu, orduan saiatzen garena da, euskaraz egin arazi, egin arazi ez, euskaraz egitea lortu, jarduera batean, inkluso euskara saltzea, euskararen aldeko diskursoa saltzea, eta gero horrek
ekarriko duelakoan koherentzia kognitibo bat, alegia bere diskursoa egokituko duela egin duen horretara. Eta bigarren hau gehiago interesatzen zaigu. Horretarako ere erabiltzen ditugu persuasioa eta marketing sozialeko elementoak. Marketinga elemento garrantzitsua da, asunto honetan, eta ikerketek erakutsi dute parekideen arteko salmentak hobeto funtzionatzen duela. Lehengo guneko paisen bazekarren, uste dut igandekoan, liburu bat horri buruz, uste dute boka oreja, edo ditzen diote salmenta teknikat. Olako elementuak erabiltzen ditu, azkenean erresago erosten diozu zure laguna den bati, produktua, o jarduera bat, edo portaera bat, beste kanpoko aditu bati baino. Eskasia, adierazten zaie, beraientzat propio sortutako zerbait dela, eta olako elementuak erabiltzen ditugu. Ez betetzearen kudeak eta ere oso garrantzitsua da. Eta estresa kentzea. Gu gaur egun planteatzen duguna asertibidadea, baina pixkat berago geratzen gara. Eta erakusten duguna da, askotan ez dugula euskaraz egiten, ez gehalako ausartzen eskatzera. Eta erakusten duguna da, zein erraza den gauzak eskatzea. Kafe bat eskatzea bezala, nolako kafea nahi dugun eskatzen dugun bezala, persona batzuei ez adierazi dezakegu gu euskaraz egin nahiko genukela berarekin. Beste gauza da berak zer egin nahi duen. Eta erakusten diogu, erramintak ematen dizkigu horretarako. Orduan, Eusliderrak daukana da, zikloka funtzionatzen du, bi fase ditu, lehenengo fasean 3 saio izaten dira, lehenengo saioa da flipatzea, marko aldatzea, bigarren saioan erramintak ematen zaizkie eskaera egitera juteko, aldaketa txiki bat egiteko, hemen esateateko imiatzen egin genuen izan zen txupatxuz bat eman, eta lehenengo saioan landutako gaiekin galdetegi bat egitera jun, normalean gaztelaniaz hitz egiten duzun persona batekin. Lortzen dute, txupatxuza oparitzea oso importantea da. Zerbait oparitu dizunari, errazago ematen diozu, onartzen diozu gero zerbait. Guk esatateko ere itzaldietan, normalean hemen imiatzen ez, baina beste kasu batzuetan kamiseta bat oparitzen dugu, bakarrik parte hartzeagatik. Orduan jendeak mingain batekin, mingain berde bat daukan kamiseta bat, euskara hitza inuna aipatzen ez duna. Eta 3. saioa da nolabait, lortutakoa ikusi eta hori indartu. Eta orduan hor planteatzen zaiena da, ea jarraitu nahi duten. Jarraitu nahi dutenek, egiten dutena da, gero bikoteka proiektu bat garatzen dute, beraien interesatetik abiatuta, beti ere euskaraz egin behar dute, batzutan izaten da euskara saltzen. Astu nintzait, galdetegiaz gain, eskatu geniena da, bideo bat grabatzea jendearekin, erdaldun, beraekin normalien erdaldun hitz egiten duen horrekin, eta pertsona horrek esatea, nahi baduzu kontatu nerekin euskaraz hitz egiteko, edo niri gustatuko litzaidaket. Eta oso esperientzia politak lortzen dira, azkenean mobilarekin gauzak grabatzea jendeari gustatzen zaio, eta oso kontu, eta horrek dakar, posizionamentu publiko bat euskaraz hitz egiten aldeko. Bigarren fasean, beraiek egiten dituzte proiektuak, eta horrek ekintza publiko baten bitartez erakutsi egiten da. Eta gero dator, bigarren ziklo bat, eta bigarren ziklo horretan, ja garatzen ari gara leku batzutan, bigarren ziklo horretan, beraiek dira urrengo dinamizatzaileak. Guk bakarrikan egiten duguna da berriro formazioa eman, eta orduan barneko lidergoak garatu ditu. Momentu honetan, hor dagoen iratzen nire lankidea, proiektu batean ja dago bigarren fase horretan, da berari zaie formazioa ematen, dinamizatzaile izango direnei, ja lehenengo fasean parte hartu zutenak, gaur egun lider naturalak direnak erakunde horretan, eta beraiek dinamizatuko dituzte talde berriak. Eta hori da pixka bat, baina hori importantea da, guretzat importantea da, erakunde baten barruan edo sistema baten barruan egitea. Eta esategaterako eskatzen zaion erakundeari da, proiektu abiatu horretikan, nolaiteko babesa diraztea, marketing kanpaina baten bitartez, zenbat eta sormen handiagoa izan, normalian beti jotzen dugu karteletara, kartela izan beharrean, audiovisual bat, edo dena delakoa, indarra, demostratuko duena, erakutsiko duena, erakundea proiektu horren atzean dagoela. Jefe batek ez du inoiz lortuko, jefe baten irudia da beti, gauzak egin behar dira estandar. Jefeak ez du sustatzen aldaketa. Jefeak egin dezakena da aldaketa babestu. Gu goaz palanka bezala, eta gero aldaketa benetan egiten dutenek etxe barrukoak dira. Kanpoko batek ere zein du finkatuko balin bada, errotuko balin bada aldaketa hori, eta zikloka aurre egingo balin badu, egingo du barrukoek egiten dutelako.